Lehen aldia da, kanalde Ipar Euskal Herriko Telebistak zuzenean emititzeko probak egiten dituena. Guztia ondo kokatuta eta prest utzi nahi dute gaueko zestapunta partidarako. Kamarak bere lekuan jartzen harrapatu dugu Simon Carrere kanaldeko arduraduna, eta berarekin hizketan jardun dugu. Astapenetik gure helburua izan da herri telebista bat muntatzea, herritarrek egina eta herritarrentzat. Eta esperientziaz esperientzia sortu dugu kanaldude proiektu hori gaur dena, eta beti mugitzen ari da, egu urte bat eti bestera, beti aldaketak badira, baina proiektu bizi bat, diende talde batean eskuetan dena. Ez da nahusi handirik manuak emaiten dituenak, baina bada talde bat, erabakiak hartzen dira taldean, eta hola da funtzionamendua. Baina amabost talde finko bat beti hor dena, kanaldude funtzionamendu horoko jasilitzeko, eta gero badira egun bat pertsona, beti urtero unkitzen dituguna, jende berriak. Alde batetik izan nahi dugu leku bat, pixka bat eguneroko bizia ikusteko, eta ez tabaidatzeko, kanpotik hartu esperientzia batzuk, ez tabaida gune batzuk sortu, eta bon, holako gauza batzuk. Eta bestalde, beste funtziona guztia da euskararena. Izan nahi dugu, iparaldean gira euskaraz emititzen duen telebista bakarra, holako hainbeste ordu egiten dituenak egunero edo astero. Kanaldearen webgunean, telebista honen saio ezberdinak aurki genitzake. Guztien artean, izaera parte hartzailea eta herrikoia, hobekien tokika emankizunetan islatzen da. Tokika emankizuna, egietan joan eta egitarrek dute hoien egia aurkezten. Eta hor da, ez da bakarrik telebista emankizuna importanta. Da, hiru hilabetez herri hortan eginen diren bilkurak, eginen diren eztabaidak, eginen diren gaiaren autuak. Hor, bilkura batean egiten da, nahi nuke hori aipatu, beste bat erraiten ez, nahi nuke hori, eta autuak egiteko, dira momentu batzut, jendeak garrekin biltzen diren. Eta eskanaludek hori ere egiten du. Ez da bakarrik emankizunak egiteko, baita ere sortzeko eztabaidaguneak eta egitarrak ezagutzeko lekuak. Erri batean, hain izetan, gertatzen aldi da erritarrak. Telebistaren bidez ezagutzen dituzte mundu guziko berriak, hanen hoien auzoa nola bizi den eta zer den ez dakite. Eta beraz, kanalude bideoa eginez, edo bideoa egiteko helburuarekin biltzen ditugu, eta olai elgar ezagutzen dira. Egin dugun azkena Larrainen, pastorala zela eta hor urrunago joan da, zenta erreportaiak han ziren bi, sei gazte hartu dute horien gain, eta horiek dute ere kamera hartu, eta gero pixka bat erreportaiak idatzi, eta galderak pausatu, eta horiek dute dena eraman, eta guretako biziki ongi ateratzen da. Tokika emankizunez gain, pilota partidak, Zubereraz egindako Xora filmari buruzko erreportajea, Silaba bertso txapelketako saio ezberdinak, Hortzaitzeko ikastolako lipdapa, Clip Club film laburen lehiaketa, eta beste gauza askoren artean, Euskal Herria zuzenean musika jaialdiko jarraipen berezia ikus daiteke. Kanal Today, Egi Telebista. Kaixo, Aldude telebistako Aldude. Kanaldude. Kanaldude, la hostia. Aupa, Kanaldude. Aupa, Kanaldude. Aupa, Kanaldude, telebista. Aupa, Kanaldude, Herri telebista. Kanaldude. Kanaldude. Eta garri gara eta Kanaldude Herri telebista rentzat, ba, gurbelo bat, eta aurrera jarretu. Aupai. Aupa kanal dute, eriz, telebista. Miroska. Miroska. Hala, ok, so cool. Yeah.